Egunon. Hau, aurrekontu hau, prozesu baten parte bada. Idoiak esan duen moduan, ekainan, hasiko dira, datorren urteko aurrekontua lantzen, eta, aurten, Eusko Jaurlaritza, edo, Nafarroko Gobernuaren aurrekontuak, edo, Aldundien aurrekontuak, murriztu dira, eta, segurrenik, urtean zer ere, murriztuko dira, gehiago. Beraz, hau, prozesu oso gogorra da, eta prozesu honen ondorioz, gauza batzuk gertatuko dira, eta gertatzen ari dira. Errezesio ekonomikoa areagotzen ari da, pobrezia igotzen ari da, langabezia gero eta altuagoa da, eta babes soziala gero eta gehiago murrizten ari da. Eta horiek dira, ondorioak, aplikatzen ari diren politika ekonomikoaren ondorioa. Eta politika hau aplikatzen ari da administrazio guztien aldetik. Guk uste dugu, lotsagarria dela hori gertatzea, adibidez, bankarekin zer gertatzen ari den ikusten dugun, eta adibidez, idoiak aipatu du, sor publikoa, kasu honetan Espainiako gobernuaren sor publikoa, asko, egotzen ari dela, eta 8.000 milioi euro gehiago arrasatuko direla aurten, eta sor publiko horren interes tipoa lau baino gehiagokoa da. Eta bankoek hartu dute Europako Banku Zentraletik diru pilo, horren daude datua, interes tipoa euneko batekoa izan dena. Hau da, bankak hartzen du dirua euneko batean, eta hori gero jartzen dute, horrekin erosten dute sor publikoa, eta kobratzen dute euneko da. Horren ondorioz, gero murrizketak larriagoak izan behar dira arlo sozialean. Eta hori, erabaki politiko bada. Horrek ez duzer ikusienik ekonomiaren funtzionamentu onarekin. Hori da, batzuen alde politika egiten dela. Sektore publikoko langilei buruz, ematen diren murrizketa, erosmena murrizten jarraitzen ari da. Eta, gainera, helburua da, sektore publikoan lanpostuak desagertzea. Horrek, adibidez, lanaldia lanorduak luzatzen diren egian, lanpostuak murrizten dira. Eta horren ondorioz ere, sektore publiko, zentzu publikoen kalitatea, okertzen ari da. Guk zer esaten dugu? Guk esaten duguna da, hemengo instituzioei esaten duguna da, dituzten eskumenak defendatu behar direla, eta praktikan defendatu behar direla. Eta horrek zer esan nahi du? Horrek esan nahi du, hemen, bai Nafarroan eta bai erkidego honetan, Eusko Legebiltzarrean eta Nafarroko Legebiltzarrean, onartu zela lege bat non jarri ziren 35 orduak sektore publikoan. Beraz, eskumena hemengoa da. Eta gu, eskatzen diogu, hemengo administrazioi beraien eskumenak defendatzeko eta ez aplikatzeko murrizketa. Badaudela arrazoi politikoak, badaudela arrazoi sozialak, eta eskumen ikuspuntutik ere arrazoiak hori ez egiteko. Eta gainera, kasu honetan, gizarte eskubideen gutunaren ondorioz onartutako lege bat izan zera. Zerrei buruz ere gauza batzu. Guk abenduan Rajoyk hartu zituen neurrien inguruan balorazioa egin genuenean ere, esan genuen Rajoyk agerian utzi zituela hemengo aldundiak, hemengo batzar nagusiak eta hemengo Nafarroko gobernua arlo fiskalean. Zeren eta kasuetan gauza bera gertatu da. Sozietaten gaineko zerga igoera nabaria onartu duelako Rajoy, eta eztabaidagarria da bera horrekin ados dagoen ala ez, baina egin du. Eta guk hemen ikusten duguna da, hemengo aldundien aldetik,
ez dagoela plantamenturik antzeko neurriak hartzeko. Beharra dago eta ez da hori egin. Eta guri hori iruditzen zaigu oso oso gogor. Amnistia fiskalari buruz ez bat horrekin, inolaz ere, dokumentan esaten dugu, iruditzen zaigu dela mezu oker bat bidaltzea, azkenean esateko txarto egiten dutenei, bueno, lasai etorriko dela beste amnistia bat. Guk zer defendatzen dugu? Guk defendatzen dugu mobilizazioa, mobilizazio sindikala eta mobilizazio soziala. Hori da gure bidea. Hori egin genuen adibidez aurreko ostegunean deitu genuen greba orokorrarekin gertatu zena. Eta guk mobilizazio bide hau planteatzen jarraituko dugu. Eta uste dugu oso krisi larrian gaudela. Beti beharrezkoa bada, politika goitik bera aldatzea, bada politika publiko goitik bera aldatzea, momentu honetan hori gero eta larriagoa eta beharrezkoa da. Hori gero eta beharrezkoa da. Zer eta hasien esan dugun bezala, politika honekin desastre dagoaz. Krisia eragotzen da, dinaren egoera gero eta zoragoa, lanpostuak desagertzen ari dira. Eta gero eta premiazkoagoa da politikak aldatzea. Eta politikak ez badira aldatzen, murrizketak besterik ez dago. Eta guk hemengo instituzioei egiten diegu deialdia murrizketa politikak ez aplikatzeko. Bueno,